Egunon txibetarrak, Adriatiko itsasotik hitz egiten dizuet. Sekulako itzulia egin dut hemen Kroazian. Txibenik herrian hasiko naiz bidaiatzen. Ondoren, Split herrian, musikalariak ezagutuko ditut. Dubrovnik herria bisitatuko dut. Eta gauz asko eginen ditut. Adibidez, ileak moztuko ditut. Ongi etorri Dalmasiara txibetarak. Eta gozatu hemengo giroaz. Orain arte. Šibenik hirira noa. Šibenik edo Šebeniko Kroaziako herri historiko bat da. 51.000 biztanle baditu. Dalmazia eskualdean dago, Krka ibaiaren ondoan eta itsaso Adriatikoaren bazteran. Šibenik hitza agertzen da lehen aldikotz 1076 urtean. Petar Kresimir laugarrena Kroaziako erregearen mapan. Šibenik Kroaziako beste herrien aldean desberdina da. Lehen herria da Kroaziarek berek eraiki zutena. Ez zuten eraiki iliriarek edo erromatarek. 13. mendean Dubrovnik egiazko hiri bihurtu zen eta Elizbarruti titulua lortu zuen. San Mikel gazteluaren azpian aztarnak aurkitu dituzte. Orain dela aspaldi gune horretan jendea bizi zen. 1412 urtean Veneziarek herria hartu zuten. Eta otomanoak ere saiatu ziren herria hartzera, baina arrakastarik gabe. Historioa bizirik da hemen Šibeniken. Eta nire ikerkuntza egiten jarraitzeko erabaki dut hemengo katedrala bisitatzea. Kroaziako artista famatu batek eraiki zuen Done Jakue katedrala 15. mendean. Artistaren izena Georgius Mateo Dalmaticus, Zadar herrian sortu zen. Garai hartan arkitektura estilo gotikotik errenazentzara igaro zen, eta hori erakusten digu katedralak. Brak uharteko harriekin eraiki zuten. Badakizue hango harriekin Washingtoneko etxe zuria ere egin zutela? Katedrala utzi eta hemengo kareetan galtzen naiz. Segurazki pentsatzen duzute, benen zer egiten ari naiz. Hori erabiltzen zen txakurai ura emateko Veneziar herritan. Errabia gaitza kontrolatzeko egin zuten sistema. Ze idei ona ez da txiroetarak. Nere itzulia hemen amaitzen da. Trogir herrira joanen naiz. Eta han ikusiko duzue nola nire estiloa aldatuko den. Trogir herria Šibeniketik 2 ordurako txez dago. Bidea zoragarria da. Hemengo itsasbaztera Kroaziaren beste altxor bat baita.
Trogir herrira iritsi naiz eta hemengo diseinatzaile handi batekin egonen naiz. Gena deitzen da. Munduko izen handiak jauntzi ditu. Placido Domingo eta Barack Obama adibidez. Ja sam Boris Burić Gena, bavi se ovim poslom već 30 godina i sad ćemo šerojakima obuću moje od... Boris Genak arrakasta handi bat lortu zuen Kroaziako kirolari famatu bat jauntzi zuenean. Geroztik bihurtu da hemengo izar bat moda mailan. Borisek proposatzen dit traje bat jantztea. Nola ez, txiroetarak? Nada stiče. Ali nema veze. Evo televizor. Marietta! Marietta. Ah, ze arropa polita, Ikusten aldu zuen bezala nire estiloak guztiz aldatu da. Naiz suila perfektoa, baina egia esateko ez dakit listo naizen. Mila esker, Boris, Gena utzi eta herria bisitatzera noa. Hemengo eraiki nagusia San Lorenzo Eliza da. Radovanek egin zuen portada, estilo erromaniko gotikoan. Kristo aurreko 3. mendean Trogir Tragurion deitzen zen. Grekoek eraiki zuten, 2 zuartetik etorriak. Portu nagusi bat izan zen, erromatar imperiora arte. Trogir elizbaruti bihurtu zen 11. mendean. Eta 12. mendean Koloman errege hungariarak hartu zuen bere mendean. 1123. urtean Sarazenoek herria suntzitu zuten. 15. mendean Veneziarek hartu zuten, haien estiloa bizirik da Trogiren, eta hiri hau ere UNESCOk babestu du. Trogir herriari buruz esaten da Europako hiri guztietatik ondoen kontserbaturik dagoena dela. Hemengo arrastirriaz gozatzen dut. Bihar Split herrian izanen naiz. Egunon txiloetarak, nire bigarren eguna da Kroazian. Ikusten alduzuen bezala, bueltatu naiz nire estilora. Vestibulo taldea gustatu zaizue? Doinua eman dute Split herria ezagutzeko. Hemengo nortasuna historiaren erroetatik dator txiloetarak. Abestu dute Vestibulo deritzon tokitik. Diokleziano, enperadorean 3. mendeko jauregiko sareratik. Peristiloak erakusten digu hemen ere eraginak nahasten aldirela.
Patioa utziko dut hemengo eliza bisitatzeko eta musikaz gozatzeko. Itzurarekin jarraitzen dugu eta orain ikusiko dugu kripta. Hirugarren eta laugarren mende artean eraiki zuten kripta. Esklaboak atxiloturik edukitzeko erabiltzen zuten eta zazpigarren mendean kapera bihurtu zuten. Santa Luziari eskainia. Ez gara galduko Splitterian. Hementxe gaude eta orain Jupiter templura joan gara. Susana, ¿a dónde vamos a ir ahora? Vamos a ir a visitar el templo de Júpiter. Susana ikasle on bat da, nire laguntzailea da hemen Splitterian eta kontatzen ari naizen guztia berarekin ikasi dut. Eta adibidez, Jupiterri buruz esango dudana ikasi dut Susanari esker. Jupiter eromataren mitologian Zeusekin konparatzen alda, rol berdina zuten. Esaten da emazteekin egoteko animalia bihurtzen zela, zezen edo txori bere gogoen arabera. Horrela ez zen posible Jupiter ikustea bere konkistetan. Potxolo, polita, nahiko historiarekin, Ados? Ondatzara, txiloetarak. Splitterian joko polit bat egiten dute, pitxigin deitzen dena. Tradicionalna splitska igra koja se igra sa 5 igrača, loptica je ručno rađena. Misurakek esplikatzen dit nola jokatu. Idealno bi bilo Misurak kameraria da, eta telebistan lan egiten du noski. Egia esateko ez dut oso ondo ulertzen, baina nire pilotari doainekin entzeatuko naiz zerbait egitera. Azken finean, historiarekin jarraituko du. Agur lagunak, zentrora irtuten naiz. Spliteko portua garantzitsua da. Hemendik ferriak joaten dira Kroaziako uharteetara adibidez. Splitterian amaitzen dut nire eguna. Azken itzuli bat egiten dut herri zoragarri honetan. Bai, amatxi, Splitterian naiz, etorriko naiz marmitakoa jateko. Zer, ez ara? Kanadara? Hartzak hiltzeko? Mesedez. Kontuz, amatxi, Musu. Nire amatxi txantzazalea deitu dut Errepublika plazatik. Plaza hori asko gustatzen zait. Napoliren antza ikusten diot. Bere koloreak, bere lehioak.
Eta bai, Veneziako eragina nabaritzen da Spliten. Berriro alde zaharean sartuko naiz. Grudninskiren estatua bilatzen du. Seur naiz pentsatzen duzuela, baina nor ote da Grudninski? Grudninski edo Gregorio Ninekoa 10. mendeko apezpiku bat zen. Eta aita sainduarekin harreman zailak ukan zituen. Berak lortu zuen Kroaziera sartzea mesetan. 1926 urtean. Baina non ote da estatua? Esan didate oso handia zela. Azkenean estatua aurkitzea lortu dut. Ikusi duzu, Gregorio, bueltatu naiz Splitteriaren historioa kontatzeko. Gregorio, nire bidaiarekin jarraitu behar dut. Baina Splitterira bueltatuko naiz. Agur. Bere zangoak unkitzeak sorte ona ematen omen du. Ikusiko dugu orduan. Stone herrira noa, eta bidea egitea plazer handi bat da. Kroaziako itsasbaztera benetan magikoa da. Hondartzan pausaldi bat eginen dut, eta hemengo lasaitasunaz gozatuko dut. Eta berriro bidean, Stone herria hurbiltzen da. Ez ziroetarak, ez naiz Txinan, beti Kroazia naiz. Eta orain ikusiko dugu munduko bigarren harresi luzeena, Stone herrian kokatzen da. Goazen! Stoneko harresia izugarria da. 14. mendean eraiki zuten. Garai hartan, Stone Dubrovnikeko errepublikan zegoen, eta hemengo aberastasuna gatza zen. Hortarakotz harresia egin zuten, gatza defendatzeko. Etsai nagusiak turkiarrak ziren. Europako harresi handiena da, 5 kilometro eta erdi egiten baitu. Aupa Jokin, ipurdia mugitu! Puntatik oso ondo ikusten alda non egiten den gatzaren produkzioa. Maristoneko ostrak sekulakoak dira. Ea zer pentsatzen dutenan kankalen.
Eta bai, oroitzen zarete, Bretainian egon nintzenean txartu nintzen kofradia batean, ostraren kofradian, eta normalean bakarrik hango ostrak jan behar ditut. Espero dut haiekin arazorik ez ukaitea. Maliston herrian Ston herriaren ondoan itsasontzi bat hartu dut. Hemengo pertsona ezagun batekin, soldadua zen Jugoslaviako armadan, eta proposatzen dit itzuli bat egitea. Kayda barasın sırdın boyun köbülüp Ben ardından jedeyim tulparımdı jebilip Kiri kayda barasın sırdın boyun köbülüp Ben daldımdan çıkayım karjan bir jay sebelip Adriatiko itsasoan gaude. Boga, boga, marinela, marinela, joan behar dugu, Dubrovskira, Dubrovskira, bai Kroaziara, bai Kroaziara. Jokin, zena asketa duzun zure buruan, Dubrovnik eragoaz. Egunon txuetarak, nire azken eguna da Kroazian eta Dubrovnik herria bizitatuko dut. Dubrovnik mundu osoan ezaguna da, herri turistiko bat da. Eta hemengo arkitektura ikusita ulertzen da zergaitik. Nire itzuri hasteko hemengo harresia bizitatuko dut. Hemengo harresiak antzu 2 kilometro egiten ditu. 11. mendean eraiki zuten. Dubrovnik hiri libre bat izan zen errepublika gisa. Hemendik nabaritzen da geraren ondorioak. Mintzetadoretik nabaritzen da Dubrovnik herriak asko sufritu zuela Jugoslaviako geran. Hemengo jendeek egiazko infernu bat bizi izan zuten hilabete askoz. Bonba pila bat erori ziren herrian. Eta ikusten alduzuen bezala teilatuak berriak dira. Eta teilatu zahar gehienak desagertu dira. Amabosgarren mendetik Dubrovnik herriak ur ona eta garbia izan du. Eta orain zer ginen dut? Botika zaharra bizitatu adibidez, goazen! Sortea ukanen dut farmazia honetan txartzea. Oso ondo kontserbatua da. 14. mendean eraiki zuten. Europako 3. zaharrena da. San Francisco monasterioko klaustro erromanikoan dago. Eta beti martxan dago. Nire itzulia egiten jarraitzen dut. Hamazazpigarren mendean, lurrikar batek herria apurtu zuen,
Eta eraikuntza hori zutik egon zen. Sartuko naiz? Eraikin hori garrantzitsua da, hemengo burtsa izan zen. Konturatzen naiz hemen ze historio kanduen Dubrovnikek. Spontza jauregia deitzen diote. Ezen bakarik erabiltzen merkataritzarako. Hemengo poetak ere onat etortzen ziren. Eta zergatik ez, artearekin jarraitu. Antonio Blaskovic artistak itxaroten dit. Hemengo artista bat da. Irakaslea da arte ederen eskolan eta